Eta adibidez, hoy dan atago, bakit 2017an Puigdemonten bertso bat harrin zenula, arrakasta asko kikuzula, ez da gaitiz oso ondo eroitzen, alde zua bestu hain? Beste batak utziko dugu. Hori utzingo dugu. Hori vegetarioan nola jutela nian jatea botako zu. Edo ez. Bakizu zenbat aldiz entzun duten gero honik bertso hori zenbat aldiz kantatu diaten, buah, izan zen. Bira, nik kantatu nun, ba, Puigdemont Doraemon, bertso bat, ezakit bertso bat den, edo zer den. Baina, bueno, horrela, okurritu zitzaigun, egia esan bezperan, hori zi izan zen azaroak bat, eta bezperan aitaren urteak, ba, horre urrian 31an aitaren urteak, afaldu genuen etxean, eta hilo bat zegoen etxean, eta hasi ginen kantatzen orduan zen, ba, Puigdemonten garaia zen, bera zegoen horre, topean zegoen bera. Eta hasi ginen kantatzen da gora eta gora beti Carles Puigdemont, eta ba, hola jolasean, osatu non bertso bat, baina, bueno, pentsatu gabe, zertarako, eta ametxek esan zian biharamunean kantatu behar nun, arratsaldean, eta esan zian goizean, zetik ez zu hori bukaerako agurrean kantatzen, eta esan nion, ba, Bueno, mesedez, saino, ze, zu itera usartuko betzinakena nik itean ezu, ez da, saino. Ta, ba, kantatu, ta, kontua da, iritsi zela kantatzeko momentua, ta, konturatu nintzela, eneukala beste ezer. Orduan, ba, hori neukala buruan, hori kantatu behar nula. Eta Belgikan Gabon, Bruselako leioan, bos mamu eta Puigdemont. Orduan ikasizun nera amak zer den viral hitza. Viral, bihurtu zen. Horre WhatsApp bidez eta zabaldu zen pateti bestera. Pom, pom, gora eta gora beti, Carles Puigdemont. Horrein dela urte bat edo, topatu nintzen katalan batzuken. Eta esan zeaten, zuk badak izu Katalunian zu ezaguna zerala ez da? Eta, nire aztutan egon. Ni? Ze bat, baietz, Doraemon, Puigdemont horregatik, esan, baizera, eta esan zeaten, Katalunian bertan, birala egin zala. Katalunian bertan. Osa, Katalunian bertan. Eta esan nion, buf, baina, Katalunian jende asko dago, esan nion, eta, bai. Eta esan nion, ze ordu niuen Kataluniara juten baldima naiz, eta galdet, esaten baldima ez, ni naiz, lade Doraemon, Puigdemont, badakite eta denek dakite. Denek dakite, jode, bueno, hau. Oso ondo aizea, azken nengo hori baixetu, honek otako dugu, eta niz saltzako dugu. Eharra, gauza horiek hola gertatzea, askotan. Ez dakizula egin, iten dezu, eta geho, uste gabean